Kaixo, gaurko Camtasiako atal honetan nola gure pantailako bideoak nola grabatu ikusiko dugu. Bale? Hemen esan genuen bezala botoi bat dago rekord jartzen duena. Honi sakatu ezkero azalduko zaigu, bale? Oan ikusiko dugu, azalduko zaigu leihatila hau. Bale? Leihatila hontan dauzkau aukera desberdinak. Orduan, hemen azaltzen zaigu nahi dugun grabatu pantaila osoan, bale? Full screen. Eta bestela hemen daukaguk aukeratzea zenbateko zatia nahi dugun grabatu. Bale? Ikusten duzu hemen marra berdea dagoela, eta hor gu daukagu hartzea nahi dugun zatia. Hemen ere jartzea dauzkau guk bere dimentsioak. Bale? Lotura eman ezkeo, proportzionalki ingo du. Lotura ireki ezkeo, gu sartzen dizkion dimentsioak hartuko ditu. Bestetik, aipatu dauzkaula, hemen kamera jartzeko aukera daukagu, bale? Gure kasuan ez ditugu gure irudiak azalduko. Nahi izan ezkero, hemen daukazue kamera emateko, bale? Nik ez daukatu hain kameraik, orduan ezin dizuet erakutsi. Gero hemen, audioko, ze mikrofono ari garan erabiltzen, bale? Orduan aukeratzen dugu mikrofonoa, eta hortxe izango genuke, eta hemen ikusiko litzateke zesarrera, bale? Eta volumena ematea daukagu. Gero, efektuetan, hemen jartzen du, klikatzen dugun bakoitzan soinu egin dezala xaguak. Nik ez daukat jarrita. Bale? Hemen, soinuana, eta nik ez dauzkat jarrita. Orduan utzi dagoen bezala. Gero, hemen erramintatan. Bale? Hemen dauzkazue aukerak, eta nik printzipioz daukat dena horrela jarrita, bale? Nola zein gero gordetzen dugunean, gordeko du .trek bezala, bale? Eta hemen jartzen dugu nun nahi dugun gordetzea. Hauek horrela utziko nituzke jarrita, gero, hau da, ebai mikrofono aukeratzeko, hemen zenbat frame segunduko, horrela dagoen bezala, gero hemen dauzkagu gure laburdurak, bale? Asteko grabatzen edo pausarentzako, eta gu jartzen dugu, nahi bali madu control shift, gehialt, edo gu jartzen dizkigu nahi ditugun laburdurak. Hemen ebai stop hau da gelitzeko, marker da marka bat nahi bali madiogo egin, gero gu jakiteko puntu horretan dijoala zerbait berezia. Bale? Orduan grabatzen daikan bitartean, esate dutela control M, emate duten bakoitzeko, gero guk gure bideoa Camtasian editatzeko garaian, gure denbora linean jarri ezkeo, markatu egingo du, bale? Marka bat aukiko dugu hor. Bale? Eta hau ere horrela utziko nuke, nik horrela daukat, bale? Hemen jartzen du, adibidez, grabatzen hastegeanen, bai? Atzera kontu bat egingo digula. Bale? Nahi ondo etortze zait, eta prestatzeko, eta horrela daukat jarrita. Bale? Eta bestela, hemen, gure leihatila hau nahi bali badugu izkutatzea grabatzen ari garen bitartean, bale? Jartzen du hemen, grabatzen ari garen bitartean daukagu jartzea beti edo inoiz, bale? Ni beti horrela daukat. Bale? Eta nu nahi deten gordetzea, bale? Berako linea honetan. Orduan, ok. Eta gero bestetik, hemen dauzkagu recording toolbars, bale? Beti daukat jarrita audio, efektuak eta bere iraupena. Orduan, grabatzari ematen diogunean, ikustiko duzue, atzera kontua daukagula, eta orain, nik jarri diodanez, nire erramintak nahi ditu dala, hemen azaltzen zait, ikusi, bale? At mark, lehen esan deuna, barkatzeko, bale, honei eman ezkeo, gure bideo grabatzen dugun heinean, markak egiten joango da. Bale, gero gu jakiteko, hemen justu puntu honetan, nahi dut zoom bat egin. Tardun, marka jartzen diot, eta gero gure denbora linea etortzen danean, grabatutako bideo guztia, hor aukiko dugu hemen, marka bat, eta badakigu hor dala. Eta gero hemen, ematen digu aukera, efektu desberdinak egiteko.
Bale, adibidez, honei eman ezkeo, hemen daukagula aldatzea, ze herramienta nahi dugun, ze kolorea, adibidez magenta, eta ze zabalera, lauko bat, hoain, nik daukat, bale, nahi detena, borobiltzea. Beste bat aukeratzen dudala? Beste bat. Bale? Eskei eman da, ezaztu egiten dira. Bale? Hemen geziak, hemen linea zuzenak, bale? Puntu batetik bestia egiteko, bale? Eta hemen arkatza. A ber, erraminta jarriko dugu pen, bale? Eta hemen tableta eduki ezean, bale? Idazterako, nik orain justu xagua daukat jarrita, baina bueno, idazterako nahi dugun egitea, bale? Edo geziak, edo nahi duguna. Bale, hauek dira gure erramintak, aukera ematen diguna grabatzen dugun bitartean egiteko. Bale, eta gero ja behin gure grabaketa bukatu ondoren, bueno, ikusi hemen pause da hola. Guk pause eman ezkeo, bai, grabaketa gelditu egiten da. Eta leheno ez dizut esan, baina hemengo aukera hauetan, da aukera bat jartzen duna behin pause eman ezkeo, naizta xagua mugitu, gero berriro martxan jartzen dugunean, xagua hasten da lehenoko puntutikan. Bale? Eta gero hemen, stop. Bale? Gelditzeko grabaketa. Eta behin bukatzen danean grabaketa, honea etorriko zaigu. Bale? Mediako media bina etorriko zaigu. Orduan, ikusi bezala, hemen jartzen dugu, daula gure audioa eta gure bideoa, eta hemen ikusten dituzuen markatxo hauek, dira guk markatutakoak jakiteko hemen puntu honetan, badibidez, zoom bat egin nahi dugula. Bale? Orduan beno, ikusten duzue bideoko grabaketak ez dila bate zaiak. Nik grabatzeko garaian ikusten duzu aukeratu dudala zati hau, orduan beste zatiak beltzen gelditzen zaizkit. Ikusiko banu, iskinako gauzak ez duta dela behar, bueno, hola jartzen dut eta pantaila guztia harrapatzen dit. Bale? Baina, ez da zer pasatzen, zerbait beltza gelditzeagatik. Orduan, edozein zalantza eduki ezkero gurekin jarri harramenetan, bale? Baina ikusten duzuen bezala zerbait erreix egiteko grabatzarekin nahikoa da, zuen pistan jarri, gero sarrera eta irteera, eta gero ikusiko dugu beste bideo batean nola eksportatu gure bideoak, bale? Aukera desberdinak ikusiko ditugu. Bueno, ondo izan eta mila esker.